Kaixo, txorin eta rock, ongi etorriak beste egun bat txorinera, gaur asteazkena dugu, eguaztena, eta badakizue, egun honetan ekartze ditugula errezeta tradizionalak. Atzo zigorrek aurreratu zauen, berak oso, errezeta berritzaile bat ekarriko zauera, patata tortilla, eta nik gaurkoan, plater bat ekarrikot, egia da, bere izena ez dala holan oso politxa, olla podrida erderaz, hau da, gixatu ustela. Baina, bere izenak ezaitzala holan konfundidu, ze egia da, gixatu badala potentia. Bai. Ez dakit nondi dodoriko dan izena, ez dakit bai, bi teoria dauzkan nik, baina botako ditut gero teoria nondi da, baina izena bintzat, ez dakizuk, juten zajatetxe batean, eta zer dago bai, lehenengo eltzekari ustela, eta esan da, izen moduan, Bai, izen moduan igual ez da hori oso erakarra bizia, ematen dau janari ondatua dela, baina, goxua da, eta ikusiko zuen, ze errezeta, hola joango da. Lapiko baten aragiado batuak ordu baten kozinauko ditugu. Beste lapiko baten babarrunak tipulakin beste ordu baten kozinauko ditugu, eta azkenik odolostia 10 minutuan kasolatxo baten. Bitartian betegarrixak prestatuko ditugu, horretarako biberakatza atal birrindu eta perresila ondo txikitu. Horrek arrautzekin nahasi eta ogoi mamisa bertan jarriko, bolatxuakin eta frijitu. Alde batetik plater baten sakramentu guztiak aurkeztuko ditugu, bestetik zartagin baten biberakatza atal eta piperautzak kozinauko, eta babarrunei gainetik jarriko zau gatz puntuan eta zerbitzatu dana batera. Beraz, lana daukau, berriz ekarri hondik erosina benamen kaferra raziokoa. Oske? Eta, lehenko injoguna da, honek beratzen utzi, ez tozu imaginaten zelako txikina zien da, atzamarra sartzen dauen, eta enintzen isa babarrutara heltzen, eta ja puztu die. Ur honekin inoiz ez die egozten, bale? Ointxe bide duguna da, ura berrixa. Orduan, horregatik, iragazin bitxut, eta gero ur berrixakin. Ura aprobetxoko ja, berotzeko ze gauza asko egoziko itxugun, ez? Holan, lana aurrezten badugu, hobe. Eta esan dakua, izena. Ez da munduko politxena, eltzekari ustela, baina Burgoseko errezeta tradizionala da, eta horregatik, asteazken honetan, ekarri dotzu dugu. Zigorek bi teoria dauzka, ez? Bai, bi omen daude izenan nundi datorrena, eta bat izen ustela oia podrida, hor, bazegoen antzinako gaztelanieraz, podridero, poderoso, boteretsua, esan nahi zuen, lapiko boteretsua izan alzan, ez? Esan alzan, da gehien bat, boteretsua, ze behar zan, potentzia undidun lapiko bat zala esaten zan, hau da, ikusten duzue, zenba kaloria sartzen ditugun, ze energia sartuko dugun alde hortatik, eta baita boteretsuaz esaten zuten dirudun jendean errezeta bat zan altzutenak horrelako eltzekari bat hartu, horren beste osagaiekin eta horren beste gauzakin, ez? Hori da teoria, baina ez dauka, esaten dute hor gaztelania sarrean hitz hori ezala existitzen, ez daukala zentzu askorik, eta beste bada, eltzekari hau egiteko denbora askoz usten zanez egozten, poliki, emeki, gauzak erdi desegin egin ziela, eta ustel itxura ero hartzen zutela, ero birrindu, ero holan dana erdi desegin da ero jaten zalako, ez? Hortik, bigarren teoria, eta hori da gehien onartzen dana izena, baina kontua da hori, erdiaroti datorren errezeta badala, eta bere historia badaukala, eta ordundik gaur egunera arte iraun badu, zerbaitegatik izango da, ez? Zerbaitegatik izango da. A ber, danak entzun izan dugu txiste hori, iparpoloan, hotza behar danean, Burgosera deitzen dutela, eta eskatzen dute eskari bat. Izoz, hotz pixka bat bidali. Ez? A ber, olako toki batean, olako jakiak batez ere, hau neguko errezeta bat zalako, behar dira, ez? Eta hori gogoan, aipatu izan du nik horre, bakeira bereten lan inuenean, Araneko eltzekaria, beste horren beste esan, honen moduan, han, babarrunak, babatxuriak ibiltzen ziren, eta gero, botatzen zitzaizkion, makarroiak, eltzekari, estekiak, aragi, oiaskoa botatzen zitzaion, aragi xeatua botatzen zitzaion. Dietakoa, ez? Ez, nik biziraunteko errezetak. Batez ere, hori, hotza egiten zuen tokian, bizirauteko errezetak. Erzen asko, supervivencia, zaten da. Hori da.
Eta hori eskotan, gero gainera goxua izaten da, ze gorputzak identifikatzea itxula izter gantzak eta olakuak, beraz, gorputzak eskartzen da. Eskimalek ze jate dute, dana osoko ipetsua eta zegatik behar dutelako, argi eta garbi, ez da normala moduan, errezeta hau esan asmatuko Etiopian, zean sobera egongo zen, ez dauka zentzurik olako errezeta batek ez? Han etzabela aukiko Burgoseko odolosteak, Etiopian. Izango zituzten beraienak, beraien odolkiak, ero beraien estekiak, ero beraien jakiak izango zituzten, baina beharrik ez olako jaki bat itekoan. Inungo beharrik ez, orduan, zentzurik ez zeukten izangoan, eta esan dakoa, toki hotz batean, zenbat errezeta hartze dituzu, Alpeetakoak, hotza egiten duen tokietakoak, leku menditzuetakoak, eta hor, gantz pila bat ibiltzen dira, gaztak eta oso krematxuak eta, zeratik, behar badagoelako. Bai, zauntxe, gantzak aipatu dituzun honetan, gantzak sartuko ditugu gure platerian. Hemen txelelengo, 10 minututxo, egosiko ditugu gure odolostiak. Baina gero, ordu bat bide daue geixau, eta hemen txauzkau haragi adobatuak. Ze hemen txedana adobatua doia. Txerrianka adobatuak ez ditut aurkitu, ze horrek bai dara mazki, baina aurkitu ditut belarria. Eta muturrak. Aurkitu ditut hau iruiarra, eta saietzak. Gero, txoixua, hemen odolostiak, eta gero, eramaten dauen olan, aldameneko bat, sakramentu bat oso interesantia dena, da betegarria. Reienuak ditzen dakona, baina ez die bergarakuak, hone Burgosekoa die, eta aburtxo bat desberdina die, eta ontxerakotzeko zelan itxen dien. Baina lehengo, egostera goiaz, hori, haragi danak. Hola, xe. Hemen, dago hitz bat, zuk inoiz pupurri entzun duzu, ez? Pupurri nasketa, ez? Pupurria nasketa, gauza ezberdinen nasketa, jente askoren, zako pupurria indu hor, hemen induzun, ez? Pupurria. Hor, antza, Frantzian hartu omen zuten errezeta honen berzioa, eta han badukate beraien pot pourri. Pot da eltzekaria, eta purri, ustela, ez? Eta, gero, espainolek hartu zuten hori, eta laburtu putpurri hori, pupurri deitu zioten, eta deitzen zaio pupurriak gaur egun erabiltzen den zerbait da, esateko, nasketa ezberdin bat. Eta, baduka, zentzua errezeta honekin pupurria esatea, ze hau ere, bada pixkat pupurria. Nik aukeran, eltzekari ustela deitu bainik, pupurri eltzekaria, olako zerbait deituko nioke, eta, irabaziko luke. Nik uste dute saleak irabaziko lituzkela horrela izendatu ze eltzekari ustela. Eltzekari ustela, ez da lagolan marketing aldetik hor ez da bila landu. Gainera urtiak auki itxuste aldatzeko, baina hortanik, nauen entzun, baina holako liburu aintzinako liburu baten, hau ikusi, eta zer ere dituzten atentzia? Izenak. Eta orduan, hasi nintzen errezta ikusten darek. Hauze dauka ustelana, betegarrixak goia zitzen. Betegarrixak eitzeko, betegarrixak die olako bola batzuk itxen diela, obixakin, arrautzakin, presiakin, eta berakatzakin, orduan dana txikitzen da, eta gero olako kroketak edo bolak izango bazien bezala, horrek frigitzen die. Beraz, barazki jalientzako, hau, eta aragi jalientzako, baukera desente. Azkenean hori, garai batetako sukaldaritza hori zala, ez? Esan ezer botatzen, bezperako 3 egun lehenagoko ogi mamia ere erabiliten zen, eta nora, eltzekari bakarrera, plater bakarrera, zelen, suposatzen dut, inok ez zuela jaten lehengo plater bat eta bigarrena, hori gero etorrian zerbait izan da, lehen jaten zen zehon bakarra, normalean eltze batean, urarekin gozi eta hori, eta aukera zeukatenak aragia noizean behin jateko, jango zuten, erreta jango zuten, baina bestela gehien bat lehen, koiarako kontuak izan dira, ze hori hemen aipatu izan dugu, sardezka nahiko berandu asmatu zen. Hemen beti ezagutu dana, koiara antzerako zerbaitero, horko likidoak eta zurgatzeko, eta pusketak eta ala nola ahoan sartzeko, ez? Bizira unin behar zen, eta esan dago, hau da, garai batetako bizirauteko errezeta bat, eta hau janda gero, Siesta hon bat nik uste dute.
Siesta hon bat, bai, kontutan izan, negua danez, nik uste dut, Patrik, zerbait ingo zuten, baina gaua zeituan ingo zan, eta telebistarik eta ezer, han zutonduan gero Aiton Amonekin da, ze famili guztia elkarrekin biziko ziren, eta Aiton Amonekin han kontu kontari ibili, eta zerbait harina afaldu, zegoen, bueno, eta lotara, ze goizeko 5-6 atzatu beharra zegoen. Bai, eta egisa da, ontxe oso itxuta gauzela, hori, 5 otordu itera, gozare xamarretakoa, baska, xamer, ixen da, fa, ixa, baina lehen, egongo zin bat, ero bi, otordu, beraz, egisa da, otordu bat izaten bazan, olako eltzekari ustela, horrekin ikusten nahiko zerbatzen. Nik uste kosaria eta baskari ikusten zutela ona, afaria zerbait harina falduko zutela, eta lisko, hola, gero, altzana, eta egunian ziar, gerriko estutu pixkat, eta, venga, aurrera. Eta listo. Oso ondo da, hemen berakatza, hori da, perrexia txikitu biot, eta... Tira, gure betegarriak, ni lehengo aldiz eitxeoten adanek betegarriak, ez dakit Burgoseko norbaitek ikusiko daen txorien, Baina... Auskalo, bai, ziorrenik, bai. Bueno, jakin, errezeta honen versio modernoa ere badago, hor Ricardo Termiño sukaldaria, hor bitxilingidan dauenak, badauka bere versio honena, eta bueno, gaur egun olakoak zenbat iten dira, azkenean izango dira, hemen dauzkagun osagaiak, baina, bueno, beste era batera moldatuta, barruna krema batean, hau temperatura basuan egin da, horrelako pastel bat egin da, eta gero hori behin ostu danean, xerra da moztuta, plantxan egin da txigortuta, auskalo, baina, bueno, dena bakizue, Euskal Sukaldaritza berria horrela, zizan, horako eltzekariak hartu, eta bere, ikutu berritzailea eman da, Euskal Sukaldaritza berria, eta honek ere, badauka bere berzio modernoa, orduan... Bertzio modernoa batzuk behintzat, itxaso, honek dauka, babarrunan zapore dana, baina beste forma bat egin da, jaten duz da? Orduan, dauko babarrunan zaporia, ez da? Bakitzu zaukan babarrunan zaporiak? Babarrunak! Bai, baina, hau kreman, apar batean jarriko zizu. Baina, betxo, nik lehengo gunean, ekitaldi baten. Proba hona ben, makaroi bat, hau da honek dulce frantzesak izaten dela txapeltsua eta betegarria, proba hona ben, Tolosako babarrunena, eta seguro eso esatia. Ez dakir hartu notzan nik holan... Ez. Ilusio askorik. Bueno, gauza batzuekin, asmatu iten da, eta beste batzuekin... Eta beste batzuekin ez. Zeigo, bueno, hau esan da, Burgoseko errezeta batekin, Burgoseko gastronomia eta zitzen du, eta zuri egin behar da, holan, Burgosko, galdetegi bat? Bai, osagai tipikoak, Burgosekoak... Odolostea. Bale, Burgoseko odolostea, badakizu ez daukala izendapenik lan ofizialik, badaude Burgoseko harakin odolostea egiten dituzten harakin batzuk, eman diote olako izendapen bat Burgoseko odolostea, baina ofiziala ez da. Ofiziala berez arrozakin izaten da, ez? Edo hango estiloa izan? Bai, arrozarekin da, baina ez dago nahi dut esan, ez dago hemen Idiazabal gazta moduan, izan behar da, holan, ez. Gutxi gora era, ez daude abarau batzuk euneko zenbat arroz bota aldiosun, badauzkate beraiek adostuta, baina ez da ofiziala ez da esan dezagun, ez? Nik bat ezagutzen dut, nahiko bihurria da, baina zuk esan da, txokotorrez noa. Hori Soria aldeko ez da? Hori Soria uste da. Soria. Baina, a ber, Patri, no, izan zen, lehengunean hitz egiten egon ginen gazta suabeak eta hauek. Gazta, Burgoseko gazta. Burgoseko gazta. Beste bat, ez daukena ospea handia izan arren, ez dauka izendapen, jatorrizko izendapenik, ez da ere, eta berez normalean teorian... Ez dau izendapena, ez da Burgoseko gazta izan behar da, ze berez ardi gaztarekin, nahiz eta gaur egun behi gazta erabiltzen den gehien bat eron asketa, behia eta ardia, baina ez da izendapena, non esan Burgoseko gazta izan behar da, honen bestez, hau egon behar da ondua 3 egun oskailuan, ez da, ez. Burgoseko koitxabo daukie, odolostia daukie gazta eta izendapenik ez? Horreinik ez. Bueno, nik euren alde iten dut, Eta nik, banaiz gozaltzekoa, Burgoseko gazta, etxean gozaltzekoa goizetan, marmelada pixkatekin ogitxi gortu gainean, badaukat ohitura, eta gustatzen zait, Niri bebai nik oitxuri daukat, gozaltzeko bai odolostia holan, pikillo piperrekin, bebai, Burgosekoa, Ondo, gozaltzeko. Ikaragarria. Bai, nik gogua daukat, betxu, Burgosera turismo bezala joateko, zebakit, urbil daukaguela, baina sekula egon da,
Ba, esaten da, politxa dela, Alde, Burgos iria, oso politxa, gero hori alde historikoa, alde zarra ere, indesgarria, ni neguan egon nintzen, egia da, hotz egiten du. Hotza ez, bor, eltzekari ustela biedoso. Han, esan, bello, eltzekariagan kanpoan utzi zir, usteldu ez egingo, izoztuta geratuko di, udaberria iritsi arte. Zigor, moztingo zute, momentutxe baten, ebentxe berakatza perrexila sartu ditugu arrautzak, irabiatu, eta hori, ogixakin, gero, gatza putxo bade bai. Sartuko zau, eta eskuekin mamurtuko, hau desegin arte, eta gero bolatxuak egin. Eta horre frigitu, gero eltzekarian? Frigitu. Honek, egia sopatan, eltzekaritan eta olako, dumplinak edo olako... Bai. Ez dakizela deitxu, honek egoten diela, askotan. Aragi golak, baina ogimokolak. Hori da, ontsa ogixak emakarrik. Oso ondo, han festetan, ohitura daukate esne arkumea jateko erreta, esne arkumea jaten dituzte, gero, erateko zer erango dute, Duero, Erriberako ardoa, oso ardo ona, eta gero postre moduan, tipikoa bertakoa dira hauek Burgoseko gorringoak, gero honek, gorringo tipiko horiek. Orduan, zuk esan duzuna, Burgos bertan daukau, baina egia da, jenteak ez daukara oitxuran diri bertara joateko beti, hori askotan esaten du, nizemat lagun dauzkaon gertukoa, gu beti normalean, beti botatzen dugu, hori, iparralderantza, gorantza, Pirineo aldera, eta alde hontara, gutxitakotera, askota, nik gero goikaldetik, Kantabria, Asturias, eta hortik bai, baina nik ez daukate, inoiz ez du gure txian mintzatu ohitura igor beraldera juteko, eta horten egon ginen eguan. Ne lagun baten gurasuak Burgosen dauke etxia, eta oso interesgarri xago menda, ze zupentzatu Burgos, ez dakit, igual, paisaia dana berdina dela, baina gainera, gune desberdina ditu, eskualde desberdina ditu, eta paisaia benetan oso berdia, oso politxa benetan. Hementxe, listo. Zein da nire arazua ontxe, zigor? Ez daukazu lalanik. Sua biotela bateon libre, zigor baukat izkinan, baina karo, hau jartzen botzut, hemen jartzen bot, hau ez da ikusiko. Hau hemen, jartzen bot golan? Bai. Kabituko die bisak. Bai, bitu. Hola ematen dio, ez? Bale. Biak funtziono dugute batera, ez? Ustean. Hau itzari baina, ontsa jarriko berriz. Bale. Listo. Bale. Eta hain bolatxoak egitera. Hori da. Oso ondo. Hemen, platera hoin prestatuta geroko. Honek, gu dena hemen prestatuta izatea, osai guztiak hor prest izatea, gero lapikoa irekitzea hemen eta eukitzea hor prest zesarta irabili behar duen da, horrek osteleritzan izen badauka, eta hori da, lehen gauza erakusten dizutena, sukaldari ikasi nahi duzuna, eta oso garrantzitsua dela. Mise en place. Mise en place da, zerbitzua jatetxe batean, etxean, jatekoa ematen hasi aurretik, inbehar dituzun prestakuntza guztiak dena prest usteko, gero, hau behintzat jatetxetan daulan izaten da, zerbitzu azten danean, dena lagungarri guztiak egin da egotea. Behar dituzun tresneria eskure izatea. Aurre elaborazioak edo, aurreko lanketa guztiak, gero momentuan da eskatzen dizutenean, izaten bada, gero... Hau etxian, misenplaz bat izango zen, ez? Bai, horrek aurreatuta, ze hori hemen gero hemen, ingo duzuna, gu jatetxe batean, hau egin da izango genuke, baina pentsatu zazu, ez dakit, oiasko errea, oiaskoa erdi erreta ere izan algendun, patata frejituak, esaten da, potxatuak, erregoziak bakarrik, eta kanpoan, eta ero izango zara bakarrik, olio berotan golpeo bat eman, eta hori, dena aurreratu izatea, gero momentuan dena ateratzeko, ez? Eta hori, ze garrantzitsua da, eta jatetxen da normalean bukatzen daren zerbitzua, hartu eta sukaldari bakoitzak kuadernu hartu, eta biharko misenplazerako lanak. Hau bukatu zait, bestea bukatu zait, hau inbar dut, bestea inbar dut. Hori, etxerako bai, erabilgarrixa dela, baina nik uste dut etxian norek dauka denboria aurreratzeko da holan katillo txikitxoetan dana mozteko, ejerteko lan txorienen bezala. Gero egisa da, lana aurreratzen dutzula, gero garbixaua dela askoz be. Eta menuaren arabera be, segun ze platerrin bardozun, ze rezeta, asmoa bada momentuan, ze gauza batzuk badaude momentuen ni aldienak. Zigor, goi aspro bat ikera. Hor fango gara, holako bolatxuak. Arrautz estatuta, azkenean bakarrik. Bai, hori da. Arrautza, obisa, perrexila, beraz, beratzean daukat, gutxinaka, gure haragi bolatxo txiki horrek.
egiten joango dira. Oso ondo. Bueno, hori esan dakoa, mi zenplaza, dan eskure izatea, eta ez gero momentuan hartuta, hau falta zait, ero ez, errezeta guztiek, eta hori egunero egiten, zen, jatetxeetan, eguneko menua egiten dutenak ez, aldatzen juten da, baina hori karta daukaten jatetxeak eta, karta urtean 2 aldiz aldatzen dute jatetxeak normalean, ero. Nik pentsatzen dut askotan, Osa, karo, karta bat aukitzen bazuta, gainera karta motza izaten bada, gero, egia da, erreixago izango dela, nahiz eta, aien, ez susto? Nien ez izan, bingo bati nien ez izan, Patrik, ni txintxona hemen, formal, iskina baten isil-isilik. Gure gauza izan da honek betegarrixak, abisatzen da bizela. Buelta nahi hotzala eman. Ez, bolako jatetxe baten gainera, karta motza bada, bai, atalko zazu trapotxo bat, gisa da, erreixa dela, baina ikusten duzu askotan, jatetxe batzuk, nun, eguneko menua, aldatzen dan pila bat, eta gainera, azteko dauki 6 gauzak, beste 6, gero, beste, ez dakizema postre eta esatu zuen, hori zaila izan bida. Hor, batzutan, eta gero egia da, astero berdin egitearekin, ja, hartzen diezula, eta badakizu ja ikusita bakarrik, zer falta zait, zer dana egin da daukat, ero ez da izan, baina hori, saltza guztiak egin daukitea, zer pilpila, bizkaitar saltza egin daukitea, aurreratu da izatea gauzak, gero, momentuan, bakizu hor, jatetxetara danak ohitura daukate momentu berdinean sartzeko, eta heltzen da momentu bat, zerbitzariakan platerak eskatu, eta lehen bailen atara behar da. Ze, inori ez zaigu gustatzen, hor egon behar itxeiten ez da izema denbora, orduan, hori askartzeko, misen plaz bat, on bat egitea, nahi eta nahi ez. Ontxe zigor nik notizitxar bat daukat zuretzako, zezauzu itxoikia eskatzula gustaten, baina honek denbora bide dago itxeko, eta itxoikia tokako jaku beraz. Honek betegarrixak, egin dauz, odolostia bebai, egin dau, baina beste sakramentuak aurkezteko, horrei utzibika jako lan eitzen, beraz, zuantzako segundotxo batzuk pasako die, guretako ordu erdi gehiago, eta segitxuan izango gara bueltan, platera bukatzeko, gure gixatu ustela. Listo, dana kosinauta daukau, hemen itxugun betegarrixak, baukau odolostia, txoixua, belarrixa, saietzak, eta irubiarra. Eta hemen euskau, babarrunakor pilpian, hamen indotena da, atara naukan tipula, tipula hor, arrantzan egon gara, zela atara, eta nire gustatzen jatena dain, birrindu, eta gero horrei gehitxu. Aukeri egongo zan, tipula zeratik jartia txikituta, edo gure dana. Badaude bezalzuk iten dutena da, erregozi tipula erabili behar dituzten, eltzekarian erabiliko dituzten, barazkiak, erregozi, olio pixka batekin, eta gero, zu piperrautza eta botako duzuna, barazki horiei bota piperrautza hori, eta gero birrindu eta gehitu eltzekarira, ez? Eta, azkenean emon, zaporea. Hor bakizu, bakoitza bere trukoak, bere maniak ohiturak esan dezagun, eta hor ez dago ezer idatzia zein nan modurik egokiena, ez? Hori da, bakoitza gustatzen jakona. Bai, hor, intzioten elkarrizkaieta bat honi nola da, Jon Basterretxea, hau da, sukaldaria, hola, imazde ataldean baskulinarin, eta berai, entrevista batean esaten zuen, ez? Gixatu perfektuan nola izan behar duen, ez? Eta berak gomendi batzuk ematen zuen. Aragiana lehenko eta behin, sofritoa, barazkiak, erabiliko ditugun barazkiak, segun zen, arraiana, aragiana izaten bada aldatzen direna, baina normalean hemen kipula, aragia erabiltzen badugu gero azenarioa, porrua, baratxuria eramango luke, tomate ere bai, beste batzuk izango bazien, igual arraianak, bagian bakarrik kipula eta piper berdea. Berak gomendio ematen ditu, horiek aurrena, lehengo gorritu aragia ondo, eta atara aragi hori, eta hor ondo gorritzea, 2 orduz. Hombre, 2 ordu pilat iruditzen zait. Piskat gutxixago egin nik uste nahikoa dala baita, fuerteagoa, baina bestela bera konbendioa zu motelean. Nik ikusi duan marmitako berena, egiteko, erabiltzen dute ordu terdi 2 ordu kipula, bera bakarrik kipula, ondo erregosten, erabat karamelizatua egon arte. Hori etxeko denborren arabera, ordu erdian ere inaldugu zu biziagoan. Gero, salda, garrantzitsua, salda hon bat, norberak egindako salda bat. Aragitarako bada, txigortu ditzagun ezurroiek, albala labean 220 gradutara, txigortuta egon arte, eta gero eltzeka, eta gero horrekin salda batin, barazkiak osori daudela, eta salda hori erabili egiteko
bueno, gure gixatu hau, bestela, bueno, pastilla famatuak erabili, ez padukazu denporaik salda egiteko, ero saltzen dituztenak, tetabrrikian horietako bat. Hortan bebai, kalidadiak eta kalidadiak beti esatu bezala, badau. Hemen txenik hau, bilistei, txitsirioi, lekari orokorrien itxegotzatena, oliba olioa, txorota bat, berakatza, pipera utza, ontsia, geizte hotza sua, ze hau, erretzea segitxuan, beraz? Nik hau iten dio dana, zuk lehen induzun kipula horri, gehitu iten dio kipula horretara, eta ero birrintzen du dana. Hau, berdina, baina gero kipulari gehitu, urpixka demendik hor desegin horkoa, kipulari bota, eta ero birrindu, eta dena batera, eta hor dana birrindu eta jungo zan. Baina, hor, aukera. Gixatuen zer gehiago, esan du salda badaukagu, barazkiak inda, aragia ja gorrituta daukaguna sartu, eta bueno, hor ardo bat erabiltzen badu baita murrizten utzi, baina ardoa alkohol usaia kendu arte murrizten utzi, eta gero gixatua, bueno, jun probatzen, batzutan 2 ordu beharko ditu, beste batzuk 3, beste batzuk ordu bat, eta xamurra egon arte, poliki zu motelean egiten eukitea. Emeki. Eta gero, sakramentuekin nolan, babarrunak eta zerbitzatzen dienean, badauz batzuk, honek, sakramentuak atlatutze maira, eta zerbitzatu. Eta ero norbera zerbitzatu, ero bertan bebai. Edo bertan bebai. Nik ingoetana da, bakotza mostu, eta gero plater gainean oran aurkeztuko ditut, beraz. Txoixuanak bartuko ditugu, pare bat holan xerra, odolostianak bebai, pare bat xerra, ez? Pero olakotan, askotan, azten zara gauza sartzen, da esatezu. Eza gabitzen. Eta babarrunak kabitukoa ote die hemen. Tokirik izango dute, eltzekari lapiko handi bat, Bi espadik gabitzen bat jarrikotza. Bana bakotzekoa. Hone bai, apurtxo bat oran. Hartuko ditut, olakoak. Bat ja, platera beteten gabiz. Bai, saieski pusketa batekin. Saietzak, eski ikusi saietzak. Naia, segitxuan, zen ataraten dien, ezurrak. Osa, pasaba da. Niri ezurra bezutzi, ezurra txupauen, berda? Hori da goxuena. Osondo, ezurra zuretzako, eta nik jango eta inguruan dagoen aragi guztia. Honik hau, platerian jarri bioten ez, jarrikot ezur barik. Bale? Gero ya, bai. Eta 3 biharra falta zeiko, ez? Batek esaten zain teorixia, ez? Platerian jarten dan dana, janein bida. Bueno, ezurra berez, jangarria bada, bihotza jaten da, erabiltzen da bat errezetetan. Berez, hortz onak izan ezkero, ez da zerbait, ez da plastiko pusketa bat. Zein da zigor, sakramentuen artean geixen guztatagatzen azuri. Oso saieski zalea naiz. Onartu behar ni saieskia txorixua baino nahiago dut, ero olako beste doze baino, saieskia gaina porru patata batzuetan, babarrun batzuekin, txitsiri batzuekin, denekin gustatzen zait. Orduan, ni saieski zalean ez. Eltzekari ustel batekin? Baitare, noski. Bueno, hemen zerbitzatuko ditugu. Gure babarrunak. Egia da honek, bestakit, eltzekari ustelana, igual betegarrien gauza izango da, bestela, eta igual aragia do batuak, nik belarrixa egia ez dotzatera botaten, baina bestela nire txian, antzerako itxe, Baina denbora, nik uste dut, ez? Gehiago, bere esaten zuten, ez? Ondo, ez da, nola zerbitzatzen zen garai batean, ondo ez da mamurtuta geratuko zen era bat, edo auskalo, ez? Izen hola, baina berez da hemengo eltzekari bat, ez? Zan dezagun, gero, bertako jakiekin pixkat, ez? Bai, eta ontsa hasiko gara Tetrisean, jolasten, beraz txoixua. Lehenengo nean nintzen una Mediterranean Bowl, eta hau ze izango da? Burgos Bowl. Burgos Bowl, bai ez? Hori da. Eta, hola xenik ustat, txorrota bat olio. Ondo etorriko jakola. Bale. Az? Gero, gauza bat, zuk eltzekaria jartzen dituzunen, eltzekaria lehor, ero saldatzu gustatzen ezkidu. Ni naiz lehor salia. Bale. Naiz horbe badao jende bat, ez lehor, krematxu. Vale. Likido egi ez jaguzaten da hemen, hemen guabazan Ibarrako pipar batzu, baina Burgosekoa danez, ona hemen, hola geratzen da, gure, eltzekari, ustela. Orduan zuretako saietza hor utzi dutzu zura lamian. Eskartzen da, zurrak heldu izana, detaile, zure aldetik. Eta ni txoixuagin, bale? Zu txoixo zalea zara?
Oso txoixo zalia bai. Bueno, eta odol hostia, be. Eta hiru jarra, ez dana gustatzen jat. Ustela da, Izena bakarri zala. Oso na. Oso goxua eta... Launtxe zein bizin izu? Patata tortilla, baina ez edo zein. Perikoren patata tortilla. Vale. Eta eguneko bigarren errezeta tradizionala, eta tradizionala badau zerbait, hau da, patata tortilla. Ingo du, perikoren patata tortilla, baina, bueno, edozein patata tortilla, osagaien ikustu zuen etxean erabiltzen dituzuen berdinak. Naita nahi eskipula, patata baino garrantzitsu hau. Eske batek esango da, hori izta patata tortilla, patata tipula tortilla da. Bueno, patata eta tipula tortilla hau, perikoren patata tortilla horrela joango da. Patata eta tipula moztu, gatza bota eta hotzetik oliotan erregosten jarri. Egina dagoenean iragazi, arrautzekin batera jarri eta sartaia zu ertainen jarri ondoren gorritu alde batetik minutu batez, buelta eman, beste minutua bestaldetik eta zerbitzatu. Eta hau geratuko dara, hori, erdi gordina oso gutxi egindako patata tortilla bat izango da. Eta trukoen artean egongo zana, bueno, lehengo eta behin, ze patata erabili. Kasu honetan ez da hori, Baina Mona Lisa gomendatzen du Mona Lisa patata erabiltzea. Gero, beste ez behar dut. Horra patata botakut, ez diat, ikusten bestela hemen jarri behar. Gero, gatza botatzea, patatai gordini dagoenean, olioa erabiltzea. Eta, gero, xarra da mostea patata, eta kipula ondo txikituta. Hoiek, hotzetik hasita, erregozi, eta gero baita, gorritzeko garaian, sartaia utzi, zu ertainean, hasieran botatzen dionean, arrautza, beroa egon dadin, baina zu ertainean minutu bat, eta ideia bat iteko honek bederatzia dauka indar gehien, lauan bostean jarriko dugu, eta hor, buelta eman, eta zeituan, hoxe, beste minutu bat, eta kanpora. Legunean Patrik usinuen, sukaldari famatu bat egin zuen patata tortilla, eta egin zuen, gorritu alde batetik, gero, sopletearekin, platera berotu inzuen, ondo berotu, eta ero, buelta eman, platera eta platera hortan zerbitzatu. Bai, oza, beste aldetik, Gordina, gordina esan dezagun plateraren beroa. Ta naiz, eta oso bero ez egon, geruza egiten zan? Oinarri hemen pixka badauka, eta zan fina da, ni patata tortilla lodi horiek, gaur egon txapelketetan daudenak, modan daudenak, holan, goiko geruza holan erdian eginda dagoena, iskinetatik eginda eta erdia gordinik, baina holako lodia direna, ena izalea. Nire ez betiko patata tortillaren zalea. Betikoa, hau da, etxekoa modukoa, hau. Nik guztiena. Bai, hori baita ere. Nire dana gustaten jat. Egia da, tortilla batuta da, plater gustokoenetarikoa, asko gustaten jat. Eta perikorena probatu dut, galdetuko zu baina, zein da periko? Periko da gizon bat Barakaldon jaio sana. Periko San Pedro. Periko San Pedro. Eta bera, hor Barakaldon, sortu zaren, taberna bat, Galateako tortillak ditzen zana. Eta txapelketa pila bakizu, juten zala, orkeste zala, eta irazitxe zituela danak. Dana, tortillanak danak. Bai. Egia da, meritua daukala, danak irabaztia, baina nik probauta daukat eta ulertzen dut, irabaztia, ze goxo-goxuak dauz. Itxeitxu gainera, berak tabernan gaur egun, ja jubilatua dau, baina, tabernak ondikan badauz, Barakaldon, Bilbon, Getxon, Bilbo haundian, zehar. Basaten dagoa, inbeste arrakasta zaukala Barakaldoko tabernak, nun han gurutzetako mediku danek eta gaixo danek eta ara joaten ziren, perikon tortilla jatera. Eta periko gainera jubilatu baino lehen, Zigoriturretan lagun Sergio Ortiz de Zarateri errezeta emon zotzan. Liburuan dago, aurkeztu gendun liburu hortan. Bai ez da ondo ikusten da, ze dago lan odolarekin moduan zikinduta, olako errezeta liburu bihurri badala, baina
errezeta nahi bauzu, gaur txorien ikusi, eta bestela oparitzeko, liburu hori komikia, salgai daukasuena, interesgarria izan daiteke baita, ere? Bai, egia da. Eta egia da, gaur egun tortilla desberdinak ikusten diela, badauela tradizionala, badau bat patata tipula barik, badau bat tipula karamelizatuakin, baina badauz pikanteak, roquefort gaztaekin, boiurrakin, urdai azpikoakin, osagai danakin, pestoarekin. Eta horrei nola deitu behar zai, Patri? Tortilla patata tortilla betea, izango zan, ero... Eske beteak ez die, niretako beteak die. Tortilla patata normala... Erdian izan beharko lukete zerbait. Hori da, gero betegarria eta gero txapela gainien. Baina Naztuta, osagaien artean esaten duzu? Ez, niretako, behintzat. Tortilla patata betia hori dala, baina honek jarte hotziela, nasketian. Arrautzakiren hasi baino lehen... Hor onjoak, agian, ero... Hori da. Eta hori izango zen, patata tortilla onjoekin, ez? Bai. Ez betea. Bai. Bueno, beste truko bat oso ona eta gaina patata gutxi bera hiltzeko. Kuiatxoa zurituta jartzen badiozue. Bai. Oso samurra geratzen da, oso samurra. Eta batzuk kipula bota beharrean, esate dute nahiago dutela, kuiatxoa botatzea. Bai. Eta eskipula, eta horrekin bebai lortzen dela samurtasun erokoso puntu berdina. Udadan partien eta jendiak ontxe baratzetan, jarriko ditu kuiatxo pila bat, eta udan, niri saiatu die engainatzen, zigor? Da saiatu jate esaten, nik, eskatu gustaten kuiatxo tortilla? Ni patatana baino gehiago gustaten gata, nik, jantzuk, eta eman niri patatana. Hombre, egia esan oso goxua dago, baina... Goxua dago, baina ezin da konpara. Gehiago gustatzen zaizula, ez dakit nik, Bueno, Patri. Gustua dauz. Hori da, eta hori dauka gastronomiekona. Bakoitzak bere gustura egitea daukala, baina horretako, etxean kozinatu behar duzue. Sukaldari jatorrorre zarautzekoak esaten duen moduan, jentia gaur egun patata tortillak einde erosten ditu. Zeinek ez daki patata tortilla bat egiten, erosterainoko, zenbat kostatzen da. Hau, bai, moztu du, ikusi, 4 minutu juzaizkigu hemen. Oin erregosten, ez gara hemen gainean egon behar denbora guztia. Noizean behin etorri, mugitu pixka bat. Hori da. Gero, buelta, eta arrautzaekin hasi, ez daukaulan esan dezagun. Zigor, zuk galdetu duzu. Norek ez daki patata tortilla bat eitzen. Espadaki zuk bidali esteka hau, EITB nahieran programa honen esteka, bidali jozu zure lagunari, da holan, emon guri bisitak. Eskerrik asko. Hori da. Publizidadi esan da. Bai. Hemen, barra. Autopublizidadia. Gure liburu azaltzera etorri gara. Ez daki publizidadia itxia zure programa, ez daki oso eraginkorra dan, baina, saiatu egin gara. Claro, niko inizteko ez zer egin. Arrautza duka. Hemen trukoen artean badago bat, esaten zueta, hor esaten dute, Ze Sergio dena ez dit kontatu niri, Sergio, utzizki gauzatzu kontatu gara, ze perikoak dena ez du kontatzen. Arrautza batzuk hemen, eta gero, bakarrik gorringo batzu doazela hemen, baita ere. Neurria ez di, bota. Kontua da, badakia neurria zein dan, hau errego zin behar dela. Eta esan dako ikusi duzu hotzetik, hemen ez du beruan bota pela eukindut. Eta honek egon behar du, nola, desegin da, baina bigun egon behar du patata. Konfitatuta. Holan dagoenean, etorriko gara, arrautzak hemen karskatuta, eta gero, bere berotasunean, ona gehituko du, eta gero, arrautzak gorringoren batero behar badu, gehituko diogu, eta gero, bakizu, bulta eta bulta, erxa. Patatak egin da, arrautzak kraskatuta, arrautzai, nahiz eta patatei gatza bota didean, gatz pixkat, gero hemen, hau ere, argitu ezean, batzuk esate dute koiararekin apurtzen dituela berak arrautzak, oso gutxi apurtzen dituela. Asko aldatuko da. Asko aldatuko da, goiarakin edo sardezkakin egin. Ez dakit, niri zen edo zuzatia. Bai ingo didana, niri etxian, niri gustatzen zait ondo iragaztea. Hau da, irestontzi batera pasatzen dut hau, eta olioa ondo iragaztea. Baina, gaur egun, eta teoria askok eramaten dute, egia da, krematxua eratzen dara, koipe gehiago sartzen badiogu hemen, eta gaina, berotasunaz hemen hau kozinatzen juten da, gero bestatzu esate dute, 3-4 minutu gutxienez eukin behar dela hemen samurtzen arrautzarekin junda dine patata hau. Hainbeste
teoria daude, Patri? Teoriak pila bat. Bai. Nik nahiko nahi ontxe jakitia da, zigor. Nik bakitzuk baratza baukotzula, aman etxien, edo amak daukara. Ama dauka, ez eman niri, anaiak igual lan gehiago egiten du baratzea ni baino, eta bestela ere moskatako dauka. Nahikoa zinun, zuk baratza aukitzia, egisa da, aman etxera joan, lur zail bat olan txikitsu utziko sotzunez. Bai, noski. Baina, aukera hori ez izatekotan, zuk alokatuko zenuke baratza edo ez zara baratzalia? Baratzekoa jatekoa bai, baina lantzekoa ez. Ni txikitan eta tokatu zaite egitea baratzean lan. Eta orduan ez daukaten romantizatuta beste batzu daukaten moduan, ez? Ez dakit. Enaiz oso salea. Hain behar bada, amak eskatzen dit, eta nik egiten dut. Eta baina beste batzuen da gusten dut. Vale, perfecto. Orduan ez zuetzara holan hor zerrenda horretan jarriko, bakitzu ontxe, herri eta hiri pila batek, aukiela hortu publikoak. Bai. Eta orduan, zerrenda itxen dabez, antza eskaera pila bat dauz, eta jendea hori betel da atzetik. Eta hori, 50-60 metro karratuko lan hortutxuak izaten dira. Gero aukitzen dabez, mankomunian holan, makinak eta ura, holan trajiak da aldagelak eta aldatzeko. Eta hori, bakoitzak bere baratz txikitsua aurkitzeko, udaletxiak baimenduta. Nik uste dutala, jarduera politxa, osasuntxua dana. Gainera, herritarren arteko, ez dakit, harremana bebai egoten da, batek emote dutzu lan aholku bat, ez dakit, berba itxen dozu, zean azenean orduak pasatzen die, da, ni pentsatagat zehose oso politxa. Bai, egia da hor, eta inik ez egit hemen aipatu den duen, hor badago, generazio ezberdinen arteko, elkartrukak eta bat, azkenean jente heldua jungo da nahi eta nahi ez, eta erakutzi guizu, eta bere esperientzia, beraiek sasoian nola egiten zan, eta olako gauzak, eta historio horiek beti polita dira, ni gustatzen zaizket olako gauzak. Orduan alde hortatik, ni gustatu positiboa dela, eta aldezkoa, noski, erabat aldekoa, eta ekologikoki ere, naiz eta zuen produktua jate dituzun, ari gara gaur egun ez, hirietan da olako lorategiak eta sartzen, hobeto, baratza jatea. Baratza jartzea eta konsientziatzea, azkenean nekarazitza ekologikoekin bebai. Nire teoria nik hemen zartaia oso bizi jarriko nuke, topera jarriko nuke, eta pixkatolan erregoziko nuke. Baina hau ez da zure tortilla, hau da perikoren tortilla. Orduan, ezerrez, minutu bat eta erdi, utziko dugolan, bi buelta mandizkiot, ezer, gero erakutziko zizue toke magikoak askatzeko, eta hemen garrantzitsua egingo diguna da, horako duena tapa bat, honaiz behiratzen gero, ostra, ez du behiratu, zerekin emango didan buelta. Emango diot, bitu, hau jatetxetan, honez sekula ez du faiatzen, ze hemen, azkenean beti hemen, koska honetan geratu iten da beti patata tortilla, hemen ez dauka inungo ezerrez. Eta ala ere, koiara batekin holan, pixkat bustitzen badugu. Urakin zuk bustita oso normalen. Urarekin honena da olioa, eta epela bada hobeto. Ura beti eskura daukagolako, baina hemen olioa daukadan ontan, honetik hemen oliotan hobeto irristatzen du noski, bustitzea segatik, gero, labankorra izan dadin, eta erori daiten hobeto. Orduan, hemen, ikusten doia horri irakiten hasten dela, itxatzi bada iskinetan, hau da toke, hola nolako, golpe motz bat, eta honek egiten du askatu arazi tortilla. Oin, kontua da, azpian lotuta badago, gaizki geratuko naizela. Baina, kulpa botako dut, perikori. Lasai, moztuko, eta bat batean platerian jarritxa, urrengoko planoa. Egia da, niko txuriak direla perikoren tortilla. Horrek ikusitu danak, gaur egun txuria aldera doaz danak, ez? Danak ez, baina bai. Bai, nik kolore pixkatekin gustatzen zai. Oin, izango zen, ireki berriro, nik etxean hobetu egiten da, forroga ba ezpa etxean egin dut, eta oin hemen, bildu, hori da, tak, sartu, eta beste minutu bat, minutu erdi bat, eta hau kanpora doa. Eta gero, mosteko garaian igual, apurtxo bat itxo egin bida. Pues, gero, puskatu egiten da. Ez dakit, Durangoko tortilla honena milanak dira. Eta milanak beti zu platera etortzen da dekonstruzio bat. Hau da, iruki, mosten dutenean iruki bat da, baina zu pestaldean jasotzen duzu. Jari okorreko. Bai, hori da, oso gutxi egindakoa. Orduan, aretan basan taberna bat
famatu esala tortillana. Eta ni behin joan nintzen, tortilla pitxo bat eskatzera. Eta esarostan, ez dau, ikuste dut bat osua hor barran, baina honei ondekan 20 minutu geratzen jako. Ze honek usten zabien apurtxo bat osten, hain jariokorreko ez egoteko. Ara, bueno, baguk ez guk horrela jango, ez dugu denborai, pasintzirik ez da ere. Eta gaina, plater hori neukan hor, gero gauza junezela jazen, hemen garbituko dut, moztu, eta aber nola geratu zaigun, baina bai, ikusten dut, niko jariokorreko dagoela. Eta perikoren tankera bauka. Ez dakit, lastatzi izango da, eta kontua da gozo egotea. Hemen daukazue, perikoren patata tortilla. Zerrezka, pare bat, mesedez. Hemen utziko izuet, ekusen ezazuen nola geratu dan. Zani behitu, tortilla patata gustategat. Edo bero, edo hotz. Baina hotza dagoenean, mikroben labian sartzea? Ez, ze gaina, ego ziten da. Hori da. Hotza oso da. Hotza nire pila gustategat. A ver. Hau hotza ez dagoengo, Patata tortilla beti gozua da. Nik ez da inoiz, osatasuna bat, oso goxua. Txarra, ez da ikando da inoiz. Bueno, nik gusta. Kontua da, saioa juntzaigula, denbora joaten nahi zaigu, bihar osteguna da, eta txorien hemen izango da beti bezala, baina ja, errezeta berritzaile hauekin, ez betiko tradizionala, zerbait berria bihar. Bueno, nirea nahiko tradizionala da, baina horretako bixar etorri indiko esarien, beraz, bixar gauz, agur? Agur.